gaurkoa denok dakizuenez urgentziazko konparezentzia bat da. Katalunian gertatzen ari diren hainbat gauzen inguruan egin dugun irakurketa. Lehenik eta den, esan dugu kurso politikoaren hasieran oso argi esan genuela dimensio historikoa zuen fase historiko batean gondola eta kurso politiko batean. Eta argi eta garbi planteatu izan genuen irakurketa bat, argi eta garbi esaten genuen gure herriari, halako dimensioa zuen egoera batean geundela. Eta oso oso garrantzitsua zela zorroztea du azterketak eta adi egotea gertatuko ziren gauzen inguruan. Bueno, gaur ikusi dugu, Guardia Zibila jendari batoko jauregian sartzen, omen itxasoz ekarritako tropa militarren bidez estatuak erantzuten dio Kataluniari, eta beraz uste dugu lehenik eta behin egoeraren larritasuna, guk iragarritako larritasuna hemen daukagula. Begiristan, eta beraz hori da gertatzen ari dena. Hemen estatu kolpe bat baldin badago da Espainiar gobernuak ematen ari dena. Eta hori da lehenik eta behin argi eta garbi esan nahi duguna. Bigarrenik, esan nahi dugu berriz ere, estatu espainolean ez dagoela evoluzio demokratikorako tarterik. Ez dela PP-ren arazo bat, zer eta PP gauza hauek PSOE-ren babespean egingo ditu. Estatu espainolean ez dago tarterik evoluzio demokratiko batetarako, eta beraz ez dago interlokuzio demokratikorik Estatu espainolean. Hau da bilateralitatea. Hau da bilateralitatea. Orain ere, generalitatea eta Espainiar gobernuaren arteko harremana bilaterala da. Baina batek agintzen du, eta besteak, ez. Eta hori da batzuk hemen aipatzen duten hainbesteko bilateralitatea. Hirugarrenik, esan dugu, autonomia estatua hilda dago. Eta beraiek akatu dute. Beraiek frogatu dute nork agintzen du nalako estatu batean. Eta hori da ere, esan behar duena. Eta gaur pixka bat ere, beste reflexio batean sakondu nahi dugu. Hemen badira batzuk, eztabaida demokratikoa galtzen dituztenean, badutela nolabaiteko trampa egiteko aukera. Eztabaida demokratikoa galtzen dutenean, eta eztabaida horretan bere posizioa galtzaile direnean, edo herriak beste norabidean jartzen denean, Guardia Zibila galtzen dute. Eta berez partida bai alabei, berenek irabazi egiten dute. Eta joku arau egietan ez gaude prest bizitzeko. Eta hori gaur berriz ere oso argi plantatu behar dugu. Hirurogeita hemezortzian eratorritako eredu autonomikoa bukatuta dago eta hortik eratorritako harreman eredua bukatuta dago. Gu ez gaude prest halako joku arauetan bizitzeko. Eta hori ere argi eta garbi esan nahi dugu. Zentzu horretan, beste reflexio bat da eta eskaera bat da lehenengo momentutik kurso politikoan argitu eta argi plantatu izan genuena. Gu gaur, esaten duguna, Eusko Alderdi Jeltzaleak ezin du inundik inoberez, ez da minutu bat erez, mantendu daukan posizio gobernuarekin. Eta rektifikatu eta zuzendu egin behar du, edo bestela konplize izango da. Eta konplize izango da, Barceloneman gertatzen nahi duen gertaren inguruan. Eta beraz, enplazamendu hori berriro ere egin nahi dugu. Gaurtu bertan, harreman horiek berriratu behar ditu eta rektifikatu eta zuzendu egin behar du. Eta azkenik, EH Bilduk, uste du herri honetan ere erantzuna artikulatu behar dela eta EH Bilduk bi iragarpen egiten ditu. Lehenengoa, mobilizazioak oso importanteak dira. Eta txalotu egin nahi dugu, Katalan herriak, momentu honetan, Rambletan eta beste toki batzuetan, erabaketxo eta demokratikoetan, nola hartzen ari den kalea. Kalea herriarena delako eta ez berrazioarena. Eta beraz guretzat, mobilizazioak oso oso importanteak dira. Eta beraz, gure herriare esaten duguna da, mobilizazioak deituak izan duguna, eta parte hartzeko, eta konkretuki atxeritu gaur gabean, herri guztietan, udalen aurrean, konzentrazioak deituko ditu, buru jarretzaren alde, demokraziaren alde, eta Kataluniarekiko elkartasunean. Eta bigarrenik, EH Bilduk iragarri nahi du baita ere, intensifikatzen ari garela gure harremanak indar politiko, sozial eta sindikalekin, uste dugulako herri bezala, herri honek, erantzun bat eman beharko duela. Gaur, lehen esan denun bezala, badeira da repikatzen dugulako, gaur Katalunia defendatzea, Euskal Herria defendatzea delako.